Ni lehenengo taldia naiz eta gaur esplikatuko dizuet Arduino semaforua. Eta, azkenean dazkau 5 pin izango zian. Manuala, itxi, ireki, larrialdia eta automatikoa. Automatikoa emateakoan ingo du bere prozesu guztia, 3 segundu itxita, irekitzen jungoa eta berdia piztukoa. Hori ja kontatu txarraitu. Eta ematen baiozu edozen momentutan larrialdiai, hasiko da larrialdia egiten, atia irekingo da. Eta larrialdia eta automatikoa itxaldutakoan azkenean 0 gradutara itxita posizioera aldatuko da. Eta ematen baiozu manualai, dakazu atia iztia. Larrialdia aktibo dago. Dakazu atia iztia edo bestela irekitziare bai. Eta atia itxita posizio lehentasunaka orduan itxingoa naiz eta ireki aktibo egon. Eta berriz aktibo zai larrialdia. Eta hori, azkenean modo manuala edo larrialdia piztuta baldin bago automatikoak ez du ingo. Azkenengo lehentasuna kalako. Eta programa itenaren bitartian serial monitorrean jarriko testua zeidan iten. Eta larrialdi metoduan daun bitartian berez jarri berken ere bai piezo bat soinu egiteko, baina ez genekan orduan ez dugu jarri.